Hane, 7. postu oso on bat gaur Nafarroako klasiko honetan, sentsazio bikainak, buelta eta itzulia tarteko zubi hau egiteko, ez? Bai, esan, gaurko lasterketakin oso pozik nago. Hasieratik oso hanka onak eduki ditut, eta taldeai uste lehenengo igoeran ja komentatu dutela ondo ni joala, eta esan oso pozik, naiz eta 7. postua pixka gehiago nahi nun, baino oso pozik sentsazioekin. Ez dago bat ere gaizki 7. postu bat ikusita sprint bat izan dela. Bai, hoi da, sprintan badakigu nien naizela oso ondo moldatzen, baina dana eman dut helmugara arte, eta 7. postua lortu dut, eta bai gehiago nahi nula, helburuan lehenengo 10etan sartzea zen, baina nik nire buruari bastante gogorra naiz eta gehiago nahi de beti, baina pozik. Albiste bada, 19 urteko txernuari batek garaipena lortu duela Nafarro klasiko honetan, adin diferentzia bada, Bai, baina azkenean kriston talentua daka Kat Fergusonek, argi geneukan bea izango zala liderretako bat, eta berriro gaur ere demostratu du sekulako hanka ditula, oso talentua dakala, eta Valorazio orokorra horrena, eta batez ere zer espero duzu hurrengo lau egunetan Euskal Herrian? Uste Espainiko itzulian maila oso ona eman degula Laboral taldeak, Uso Ostolazak azken egun arte hor aurrean egon da, burrukan, hori niretzat ere motivazio handia izan da bea hor aurrean ikusita, eta gaur eukitako sentsazioekin gogotsu nago, ostiraleko itzulirako, eta ia zelortzen dugun. Zorionak, Ane. Eskerrik asko.